Kaixo, ni Goiatzoi Artzabal naiz, Pasaian txotarra, eta gaur egun Badalaben zuzendari lanetan nabil. Iaz gure proposamen aurkeztu genuen Atlantikaldian eta iasan esperientzia zoragarri bat izan zen. Proposatu genuen bertso saio interkultural bat, eta jarri genituen ohiko bertso saio baten parametrotan, kantuan, Galiziako erregeteirak, Kataluniako glosadoreak eta bertako bertsolariak. Daukat gogoan, lehen filan zeuden emakume adindun batzuk, begiak zabal-zabalik, gero aldi berean zeuden gazteak lurrean eserita. Hori, geratzen izenarekin zen hori ez, goitik taula gainetik ikustezan irudi horrekin, jendearen ilusio aurpegia, etortzen zaizkit komunidadea, etortzen zait kultura aniztasuna, etortzen zait kultura adierazpide desberdinak, musikan ardazturik asko igual, baina ez bakarrik, eta herria, elkarlana. Ez dakit, holako balioak etortzen zaizkit. Guretzat superimportantea da askotan hitz egiten dugu herria elikatzea, ez edo komunidadea elikatzea. Eta izteot Atlantikaldiak herrian hori egiten dula, eta ere gehiago, herriko agente desberdinak ari geralako. Gu bila egin dugu gure proposamena, orain zure txanda da, zergatik ez? Kaixo, Veronika Espadas naiz eta Jokukairen zuzendaria naiz. Duela 2 urte parte hartu nuen Atlantikaldian eta esperientzia oso polita izan zen. Pentsatu dut nire dantza oso aproposa dela Atlantikaldiantzako. Dantza Polinesia da Pasifikokoa eta Atlantikaldia da Atlantikokoa. Orduan nola aldegu bi Pasifikoak batera egitea. Bueno, oso polita izan zen, jendez beteta zegoen, jende asko parte hartu zuen, umeak, emakume helduak, emakume gazteak. Niretzako Atlantikaldia da festivala oso polita, oso alaia, eta da niretzako da luzatzeko uda, eta festa kulturala bat oso polita. Egia esan, guk berriz errepikatuko genuke, eta zuek baldin badakazue proposamen bat animatu. Kaixo, soy Joan Alonso, presidente da Casa de Galicia en Guipúzcoa. Xunto con outros orígenes formamos parte dos Caldeán no Atlantikaldia. É unha mostra gastronómica dos distintos orígenes que conviven en Rentería. Bueno, a Atlantikaldia para nós, para a Casa de Galicia en Guipúzcoa, é un escaparate máis para a nosa asociación. Un reto para nós sentirnos vivos, que a xente saiba o que facemos e que os galegos ainda estamos moi vivos aquí en Rentería. Pois eu penso que Sucaldián, a Rentería, aportalle a visibilidade que é necesaria nestes momentos de barullo e de negacionismo, non? De que a diversidade cultural é enriquecedora. E, dende o meu punto de vista, penso que Atlantikaldia, o Concello de Rentería, atinou nese punto para dar visibilidade a todas as culturas e todos os orígenes que vivimos en Rentería. Entón, penso que é necesario, é primordial, pôr en valor, non? A necesidade colaborativa entre a xente que vivimos en Rentería.